Guk egin duguna etorkizunaren X proiektuaren barruan bi ikerketa, batez ere bi ikerketa haundi izan dira edo bi proiektuetan lagundu ikerketaren aldetik. Alde batetik bizilagunak sarea sortu da eta bizilagunak sarea izan da saiakera bat auzoetako eta herrietako laguntza sareak, voluntariotza sareak eta laguntza sareak indartzeko. Orduan hor egin genuen batez ere esperientzia bilatu kanpoan beste herrialde batzuetan, beste komunitate autonoma batzuetan eta Europako beste herrialde batzuetan ikusi nolako voluntariotza sareak sortu diren bai etxerik gabe ez dago, etxerik ez daukatenentzako edo aurrentzako edo pertsona edadeko pertsonentzako nolako laguntza sareak, voluntariotza laguntza sareak sortu diren batez ere auzo eta herri mailan. Orduan hor egin duguna batez ere izan da ikusi nolako esperientzia dauden, nolako praktika egokien banku bat osatu dugu, ba, hemen horrelako proiektuak egiten dituen pertsonek edo taldeak jakin dezaten gaur kanpoan zer egiten ari den, nola egiten ari diren, da zergatik egiten ari diren, eta batez ere ze emaitzekin, ez? Horrelako proiektuak hemen garatu alizateko. Eta ba, bigarren partea ja gu ez dugu parte hartu, baina proiektu horren bigarren partea horrelako analisia egin eta gero izan da horrelako esperientziak indarrean jarri Gipuzkoan. Eta bigarren proiektua baita ere zera laguntza deialdi honen barruan egin duguna izan da ikerketa bat Pasaian egin behar da zaharrei eta edadeko pertsonei egoitza berri bat, pertsona hauetara zuzendua dagoen egoitza berri bat, eta egoitza hori diseinatzeko bai arkitektonikoki, bai nolako erabilerak, nolako ezaugarriak, nolako arreta sistema eduki behar duen, ze beste zerbitzu eman behar diren, bai egin dugu baita ere beste ikerketa bat ikusteko beste herrialdeetan, nolako innovazioak edo nolako berrikuntzak ematen ari diren horrelako egoitza zerbitzuetan. Ez nola ari diren egoitzak zaharrentzako eta baita ere nola baiteko diskapazitate bat daukaten pertsonentzako egoitza zerbitzuek nola ari diren aldatzen, nolako laguntzak ematen diren, nola ari diren gero eta gehiago bihurtzen etxeetan, etxe bizitza normaletan. Eta hor saiatu gera ba, hor kanpoan ikusi ditugun berrikuntza eta ikasketa guzti horiek ba, planteatzen proiektu horretan. Eta bai hor bai saiatu gera, bai arkitektonikoki nolako egoitza izan behar den, zenbat plaza, nolakoa izan behar den hor eraikiko den zentroa, eta arkitekturaren aldetik gainera, ba, arreta sistema nolako laguntzak eman behar diren, nola innovatu edo nola berritu dezakegun zentzu horretan, eta baita ere ze beste erabilera Oarsoaldea hori Pasaian kokatu behar den egoitza bat da, eta Oarsoaldeako gizarte zerbitzu mailan ze gizarte behar dauden, eta ze beste erabilera eta ze beste zerbitzu egon beharko lirateken zentro erreferentzia zentro berri horren barnean, ez?